Sexuaren agerpena faktore psikiko eta fisiko konplexu askoren menpe dago eta gainera oso gauza pertsonala da. Bisexuen kanpoko sexu organoak ukimenarekiko oso sentikorrak dira eta plazerezko zirrarak sortzen dituzte elkarketa sexualerako oso eraginkorrak direnak. Emea prest dagoenean, vaginaren paretei likido lubrifikatzaile bat darie. Likido horrek zakilaren sarrera errazten du. Egoera berean, arrari zakila tente jartzen zaio. Beroaldiaren hasieran guruin bati jariotako likido tanta batek semena pasatzeko bidea garbitzen du. Tanta horrek dena den, hazia izan dezake eta emearen ugalketa aparatuan sartu ezkero haurdun ustezake. Norberaren sexu organoak bestearenekin igurtzeko moduan mugitzen da bikotea. Azkenik, bikotea orgasmo izeneko sexu klimaxera iristen da. Esan bezala, arrak klimaxera iristean semena isurtzen du. Isurketa bakoitzak 100 milioi espermatozoide libra ditzake, eta hoietako bakoitzak gizaki bat osatzeko informazio genetikoa darama. Espermatozoidea vaginaren barnean dagoenean, barnerantz egiten du emearen kontrakzioek lagunduta. Alabaina, espermatozoideek flageloak ere erabiltzen dituzte aurrera egiteko. Semenaren beste zatia elikagaiak dira. Aharrak isuritako milioika espermatozoideetatik 100 bat bakarrik iritsiko da obuluaren ganaino. Emearen defentsa naturalak batzuk hilko ditu. Beste batzuk behar adineko indarrik ez dute izango, eta zenbait akastunak izango dira. Espermatozoideek uterotik gora nola egiten duten eta tronpetan nola sartzen diren ez dago oso klaru. Espermatozoideek 2 egunez bizirik iraun dezakete. Beraz, obulua tronpetan badago edo 2 egun barru egongo bada, ernalketa gerta daiteke. Emearen obuluak eta arraren espermatozoideak bat egiten dutenean, ernalkuntzaren unerik garrantzitsuena da. Ernaldutako zelula areale bat baino txikiagoa da, baina gizaki berri bakar bat osatzeko informazio genetiko guztia du. Beste animaliena aztertuta ernalketaz asko ikasi dugu. Azter dezagun ernaldutako sagu enbrioia. Ernalketa gertatu eta berehala, zelula aldatu egiten da, eta beste espermatozoiderik ezin du barnera sartu. Ostean, zigotoa, ernaldutako zelula alegia, erdibitu egiten da 2 zelula berri eratuz. Eta jarraian, hoiek ere erdibitu egiten dira, 4 zelula osatzen direlarik. Gero, 16, 32, eta horrela etengabe. Ernalketa une beretik hasi eta haurdunaldian zehar, hormonek enbrioiaren garapena eta egoera kontrolatuko dituzte. Enbrioia zatitzen ari den bitartean tronpan zehar mugitzen da. Ernalketa gertatu eta astebetera gutxi gora bera, uterora iristen da, zeina bera hartzeko prest baitago. Tarte horretan, 100 bat zelulez osatutako fluidoz betetako esfera bihurtu da enbrioia. Zelula batzuetatik hatz moduko konkorrak ateratzen dira, uteroko paretari itxasteko balio dute. Konkorrok aldi berean, elikagaiak eta oxigenoa hartzeko eta hondakinak libratzeko bidea egiten dute. Gainera, zelula finkatzaileek uteroko odolbasozko sarearen hondamena ekidingo duen hormona jariatzen dute. Beraz, hilerokorik ez da gertatuko. 3 aste geroago enbrioia ez da arrozalea baino handiagoa, bihotza du hala ere.
Ondorengo asteetan zehar organo eta eunak osatuko dira. 4 astetara hau da duen itxura. 5 astetan ilarralearen tamainakoa da. 6 astetara. 7 2 hilabete pasa dira eta fetua gizaki itxurakoa da, naiz eta 2 zentimetro terdi soilik neurtu. Enbrioia uteroari itxasten zaionean, odolbasoz eta zelulaz osatutako karena izeneko egitura konplexua eratzen da. Amaren eta fetuaren odolbasoak harremanetan daude, naiz eta bion odolak ez diren nahasten. Hala eta guztiz ere, oxigenoa, elikagaiak eta hondakinak batetik bestera pasatzen dira. Beren odolak nahasiko balira, enbrioia errefuxiatua izan liteke, gorputzak arrotzazat hartuko lukelako. Ez dezagun ahaztu, enbrioiaren informazio genetikoaren erdia bakarrik dela amak emandakoa. Karenatik, fetuaren sabelalderaino doan zilborrestea ateratzen da. Jaio ondoren kendu egiten da, zilborra gelditzen delarik. Fetuak zilborrestearen bidez hartzen du hazteko behar duen guztia. Hirugarren hilabeterako fetuaren organo guztiak beren tokietan daude eta bera garatzen hasten da. 4. hilabetean zehar fetuaren tamaina bikoiztu egiten da. Bere muskuluak uzkurtu egiten dira. 5. hilabeterako 21 zentimetro inguru neurtzen ditu. Ostikoka egiten du lantzean behin. Bere bihotzak 140 upada egiten ditu minutuko. Fetuak uteroaren paretak sakatzen ditu eta ondorioz, uteroa zabaldu egiten da tokia eginez. Amari garria loditzen zaio. Fetua buruz behera eta eserita egoten da eskuarki. 6 hilabetetara jaioko balitz, bizitzeko aukera gutxi izango luke. 7 hilabetetara nabarmenki handiagoa da. Bien bitartean, emakumearen bularrak hormonen eraginez aldatu egin dira, esnea ekoizten hasi dirata. 9 hilabete pasa direnean, uteroak beherantz egiten du. Uteroaren paretak kontrakzioak izaten ditu, eta erditzea hasten da. Uteroaren kontrakzioak oso bortitzak egiten direnean, emakumea erditzeko zorian dago. Erditzearen azken zatiak minutu edo ordu batzuk iraun dezake. 12. Kontrakzioak uteroaren lepoan zehar bultzatzen dute umea. Good, Cheryl, good. 11. 12. Breath. Another deep breath and push. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Breath. Take a deep breath and push again. 2, Normalean burua ageri da lehenik. 6, 7, push. Azkenik, ama seme batez erdi da. Gero, karena bota beharko du amak, eta ume jaioberria hazten eta garatzen hasiko da bere gurasoek egin zuten legez. Ready, she'll go. Ready, You have a smashed nose just like Leslie did. Hello, baby. Bere amaren begiak dauzka. Sudurra ordea aitarena. Aitonarena dirudi hileak eta amonarena eskuek. Herentzia genetikoa izan arren, bakarra da bera.
Bere gurasoen bizitza betirako aldatu da. Elikatu eta garbitu. Eta batez ere, maitatzeko aukera izango dute.